Kaixo, ez, horrez. Bai, ni nahiz izketan da biena. Ze pozik jartzen dagoen zuek hemen egotea. Orain dela askoz nuela bisita bat izaten. Bueno, orain nire laguntzaileak nire historia kontatuko dizue. Hementxe ikusten duzuen buzoa, 20. mendeko 30. hamarkadan Siebe enpresa ingelesak egin zuen. Siebe, kuadro honetan ikusten duzuen gizona da. Hasiera baten erlojugilea izan zen, baina 19. mendeko 30. hamarkadan Siebean Gorman enpresa sortu zuen. Bueno, eta berarekin ikusten duzuen tipo guapori nire birraitona da. Siebek sortu zen 1857an. Gure eskafandra zertarako erabili zuten? Dikea konpontzeko, ondo azpian zeuden itsasontzien karga rekuperatzeko edota urazpiko arkeologia lanak egiteko. Irudi honetan ikusten duzuen bere birraitona eta bere artean nahiko parekotasunak daude. Alde batetik biek kaskoa daramate, bai sorbaldean eta bai bularrean berunezko pixua daramate. Eta zapatak bezala, ez dituzte gure zapata bezalakoak erabiltzen. 8 kilotako zapatak erabiltzen zituzten, ondo gainean, ondo ibiarazteko. Gure eskafandra Donostira 1936 urtean iritsi zen, Gros auzoko Emika Suministros Industriales enpresara. Dena den, handik 3 hilabetetara, Espainiako gerrate zibilak eztanda egin zuen. Eta denda inguruko kaleak gudazelai bilakatu ziren. Dena den, denda eta gure buzoa onik atera ziren. Gerra zibila amaitzean eta urteak pasa ahala, jendeak geroz eta bisita gehiago egiten zizkidan. Groseko bizilagunek, beraien umeak ekartzen zituzten niregana, nik izutu nintzen. 1983 urtean, gure buzoa oso ondo pasa zuen, baina denda urte horretan itxi egin zen. Baina ez bakarri denda. Bere enpresa, Emika izenekoa, baita ere uholden ondoren, bere dokumentazio guztia galdu zuen. Handik urte batzutara, 83. urtean, dendako langile ohiak, buzoa bere izkutalekutik atera eta museora doaitzan ekarri zuten. Hantxe, liburutegiko atestaina bilakatu zitzaigun. Eta handik urte batzutara, ganbaratik dendara. Sarreran hantxe dendari moduan ibili izan. Eta berriro, urte batzuk pasata, berriro bueltan etorri zaigu ganbarara. Bueno, eta niri buruz zerbait gehiago jakin nahi baduzue, etorri Euskal Itsas Museora. Bisitak asko gustatzen zaizkidala.